Baina zuen behar gozat esan bihatzu edo. Eskerrak eman bihatzu ez benetan, eitzen zabizien lanagatik. Zuei eta zuen moroko askori. Zepetzetan egotenaz. Eta zema bider pentsaunaz, gure eitzen idaretzi zegoen egozo, astu nidiez. Eta zauei esker da zuen moroko esker, gure hartzikuek, gure badabie jakingo dabie zelako bizimodu paso gandu, nero paso ebien. Ostien astuta gendituko zinun edan, no? Ni beti erantzuten dut gauza bat. Gu eskara eskinen inor izango zuek espara zeundete hemen guri kontetan. Eta zuek ere konfiantza jarri duzu guan. Konfiantza guztien. Orduan nik uste dut elkarri eskerrak emoteko moden gauzela, baina elkarri. Ez bakarri zure guri, guk zue ere bai. Jo, bani egiz esaten dut, zuen biarra estimoten dut, pila bat. Asko estimetan dut. Sostien zer. Guri egelitxuko zanua. Etxe barruen, ero gore hartin berbain den. Ego lehenko zu hartin gabizen nien dabe bai. Ja amoma bestoku, emeko amoma oso potenti esan, abe joen zan. Horrela no joen diez, gure zupeia joen diez. Gube bidien goiez. Eta holako bat ez balitzeke, horrela no kastutek egitxu balitzekez. Oso garrantzitsu da zuen bilarra, benetan esatut zuen. Eta asko estimetan dut, benetan.